etorren izela Ibaionan, merkatuan entzuten zinuen asko eskuaraz eta kaskoinez. Mundua dena, hemen inguruko ginuen eta jende guztia eskuaraz mintzo zen. Dena. Eta jorgo, Baionak ipiko denda gehienetan eskualduna ginen. Baba aharategiak, ala bolen jirian, eta ala onduan zen, guiene gazkon deitzen zen lehen hau, jane eskualduna ziren. Eta bolen jirian, hiru etaik biak eskualduna ziren. Orai ez da batek gauza bera, orai hemen berean, ahatsan berean, eskualdunak gira minorian, hori da. Na, lehenago kanpotarra zen minorian, bakar batzu ezik etxiren. Beraz, haiek, nik zagozen ditut, zonbait, haiek euskara ikasten zuten. Euskara ikasten zuten, behar zizkoatzen, ez zuen beste neorik mintzatzen frantzesek eta. Haurra ginelaekan gukatexima eskualaz ikasten ginean. Eta bazituan, bizpalau familia, aitetamak espetzien eskualdunak, frantzesez egiten zuten behikatexima. Eskualaz mintzatzen ginean elgarren artean nahi hau ginen ba frantzesez daino. Ez gainakien biziki frantzesera eta eskualaz usatzi eginean. Eta bainan, hartako ez beginen gero untsaz egiten eskualan. Haizu, frantzesa ez ginen untsa egiten. Nahi zuten kastiare edo aikai jareatik ez ginuzten usten, jareatik. Horten punizan nahi bat zinen, eskuraz da izanik? Zuz. Ha, horten. Hora, hola zuen horten, moda. Bai. Zuen eskuara egiten, horten frantzesa garzin. Ni horretzen ez eskola nienik edukan dut, hemen arbela bat zartzen zidaten, eta idazia zen, resui bask, resui bet. Eskualduna nahi, zozua nahiz. Usten duzu, eskuara mintzatzen ginuelakotz. Eskuaraz mintzatzea bera, ezki zen. Punitzen ginduzten. Ba. Jo, antigatea eta gu elgarrekin eskuaraz egin dena biztan dena. Ama bauzu, kadira bat jartzeko eta, ba, zertako, eta jartzeite. Eskolan eskuaraz erakutsiko dut. Zuk eskuaraz erakutsiko duzu eskolan, eta ni puni egonaiz eskuaraz izbat dinuelako, eta orduan neburuen baitan, nere baitan pasatzen zerbait, horra zure norbait, ez enon hula pentsatu, ire norbait baitzela ire eskuararekin. Eta gauza itxasun pasadena, denetan pasadena, nostez, generazio batek hain gaizki ikusia zen, debekatua eskoletan taula, galdu duela euskara eta hartu duela usaia mintzatzeko frantsesez, eta bai etxeetan ere, transmisio hori etena izan da. Gue ondotik ez da eskuara saharrik gehiago, nik nahazten ditut batzu eta iz batzuek. Gaztiekin, edo irratiakin, edo... Eta luzaidak guziekin ni eskuara zainuk. Baina, han nizalai, gin kasetan eusten, gin nadila, bertzelu, zaidak bat, beren nartian ez teg eskora ahituko. Eta eskora, enekin, ni bezala badakie, ten eskora bera die. Gurra da euriat, ziagia. Plazaratze hori edo, bezen gero, hanguti hau direlakotz, edo urrun goerri bat direlakotz. Ikasi dutenek, ikasi dute hainitzetan edo ikastolan, ez guk ikastolan ikasi dugun euskalkia, beraz ez da itxasua. Eta amak ere ikasi duena, ez da izan. Eta beste batzuk alere atxiki dute etxean, basejiko hizkuntza, eta horiek badute gazte horiek. Gaur egun alere, badirak, bai, olako batzuk badutenak euskara etxeko hori, bizikidez behina da, ikastolan ikasi dugunen. Nik uste normal da ikastolan eskuara jartzia, hori universal zein da. Eta bilbaro jatzen mazez, zuzut eus konplituko, nik penztrasko ingo, eta zupel, eta xubero jaten baina izan. Euskara hitzabera. Hori ere janik eta zerbatzen revoluzionatzen. Ze, gu eskualdunak ira, nor nahi bendugi, jau. Hori haitu jau biti. Zebe, ze, eta ez du deuz, guain eskualduna hori nioreztan. Ha, behinan,
eskuala, lia ez da hemen fini. Nahi badugu eskuala bat izan, behar du denek igual ikasi, ez? Eskuala behar balima dago betu, bon, utzi behar da jakintxuneri edo responsabilitatea duteneri. Me, nik eta gustura egiten dut, eskuala xaharren errespetua ere izaitia. Zer nire aitak, nire eskuara, aitata makin ikasi dut eskuara. Eta gero, ikusteut baditugula itzainitz galduak. Bakotxak badu bere, zera, bere euskalkia, baina elgarrekin ari gara. Eta hor, nik usteut, badela, holako erakaspen bat. Jenden artean, hizkuntza bat, bakotxak baduelarik beste hizkuntza. Femeski, euskalkia, eta bere euskalkia atxikitzen duela. Gure hitz... Bai, Agnes pentsatzen, untsa? Bai, untsa, beti. Untsa, identik. Ja. Untsa. Be, aiekan zola asik nuen pare ezkatzea, hori nuen lehenik, afen, bitxi egitzen den, nik untsa beti beratzen eta aiek untsa ez zuretzen. Aietzat untsa da, ahunti bagaldea bakarrik. Eta en ustez untsa, nik uste nuen untsa denek bertzen zutela. Hor, jaten jarrita dien toki hori, guk ipularra deitzen dugu. Ipularra? Ipularra. Nundak hilua, ipularrian. Bo. Ipularra. Zorropila, zonbeitek. Guk ipularra. Lehenoko eskora xeharrian. Biziki, ba, polita zait, Azparan, lekua, no? Ala, region d'Azparan. Horko eskora, gustatzen zait. Navarreko baino gehiago. Horra. Zetako, erraina oso, ez dakit. Ne beharriteko, ba, Azparan aldekua. Azparanekua. Ono, Azparanekua otako gona, eh? Ene, enetako, nitazko, guria gona, eh? Bazien, saratarrak, hek eskora. Guria bino polita eritzen, ne? Ba. Politxau. Ba, politxau. Bada, guria baino polita hori gurean. Ba, alderdi hartakoak, eniduriko, eh? Eniduriko. Ameik uste badu be hizkuntza, be esa, eh? Eta landi behar ez dagoa biziki praktikatzen, eh? Ez? Danapelo tikat, ameik uste. Gu nahi du garazikoa. Garazita azparne. Bo, finitzeko ez, eskuala segida dila hola, behar den bezala, eta hemengo usaiak segida itzila,